Kaixo, Jon! Egunon, Zemuz! ondo, eskerrik asko, elkarrizketaitegatik. Zuri entutzea gaiti benetan. Mila esker. Nungoa zea, Jon. Ni behasaindarra naiz. Behar zaina da. Bai, eta nao tesi egiten neuropsikofarmakologian Leioan. Baina ze ikasi zenun. Nik ikasi nuen farmazia, ze nire etxen, nahiko ohitura ukeudanok farmazia ikasteko, eta ero niri beti gustatu izan zait ikerketa mundu, eta pentsatzet forma poli badala zure granitoaren aportatzeko mundui, nahiz eta txikia izan, eta beti gustatu izan zait gauza berrik eta aurkitzea taula, eta orduan Leioan dago farmakologiako taldea, medikuntzako fakultaten, eta ikertzen duen gaixotasun neuropsikiatriko ingurun, eta tesia nago hortxe egiten. Da lor bat de nahiko berde daula, garune oso komplexue da, orduan aukera handie dago aurkikuntza berrikiteko. Baina ikasketak hasi zenunean, garbi zenuen farmazia ikasi nahi zenula. Nik txikitatik beti eukidet garbi farmazia ikasi behar nola. Zen nire aita eta nire ama eta nire aitona eta berraitonak eta dana farmazialarik izan die. Orduan, farmazia ikasiko nola beti eukidet zilo. Ero beste gauza bada, ikerketa mundun sartzea doez. Ze bere, gauza onak eta txarra dauzke. Eta aste zeanen baztaukezu argi, baina, probau nahi bazu, ontxe izan barrauke. Karrera hasi zenunean, zer eskubritu zenuen? Karrera ikasten hasi nintzenen? Bai. Benetan gustatzen zitzaitela gaie. Ze azkenen, da karrera bat, nahiko alor desberdinek ikutzeituna. Kimika ikutzen do, osasuna ikutzen do bai medikutza aldetik, ikutzei zure ikerketaldea, elikadurare bai ikutzen do, ez nutrizionistan beste, sasarratzeko behiek, baina ikutzen dore bai, eta de hecho badare gradu bikoitzak, farmazia eta nutrizioa. Eta orduan, de karrera, ni txikitatik ziur neuken farmazia ikaste, baina ere da karrera bat, jendek ez daukenen ziur ze ikasi, medikuntza, erizaintza, nutrizioa, kimika, nola alor askore ikutzeitun karrera horietako, nahiko atsegina da. Eta, nik ikusi non, hasitako nahi gustau zait, karrera ikaste, arro nau. Neko galderak, ogokogak egingo dizkizu, gero artea nahi dezagun bidetuke. Ok, ondo dut zait. Farmazia munduak, batez ere ikasketan, zer eduki behar da gehien bat kontutan? Kontutan eduki behar da, ez dala karrera erresa. Eta disiplina bat mantendu behar dela, eta preste hon behar dela ere momentu txarrak pasatzeko, ze asko ikasi behar da, eta gainera asignatura mota desberdina da, ere teoria asko ikasi behar dana, eta memorizte behar dana asko, baina baita daukezu ariketak eta eragiketak eta asko landu behar diren asignaturak, ez da bakarrik memoriza, horreita ere jakin behar daukezu, ekuazioak edo formulak eta ikasi eta aplikatzen. Orduan, mentalizauta jun behar da, lanin behar dela, baina gero ere, karrera bada, bide asko dauzkezuna gero, amaituta gero, daukezu farmazin lanitea, farmazia asko aukera emate izue, aplikatzeko, jendei laguntza azken, jendei gustatzen bazaizu laguntza, farmazia baten beti aldezuen. Ze errexen daukien osasun zentroa da, pazientek errexen daukiena, kolain gabe eta hasieratik juteko, eta orduan, salida interesantea da, baina gero ere, gustatzen bazaizu ikertzea aldezu tesi batin, aldezu laborategi baten sartu industrian edo osasun sistemako laborategi baten analisi normalak iten, edo ikerketa iten, irakaskuntzare aldezuin, DBH, instituto kapa atatzen bazu, farmazia karrerakin, kimika eta aldezu eman, eta gero,
unibertsitate mundune bai, orduan da karrera bat, ate asko zabaltze izkizuna, eta polita da. Ariketa txiki bat jarriko duzu, asmatzeko, lehenengo farmazia munduko lehenengo azera elkarrizketatu bezala, orduan niaren hau pixka ikusten eta improvisatzen. Demagun buruko bat dudala. Bai. Sekulakoa, ezin dut gehiago ilegingo nahi, inogez da hiltzen, buruko batekin baino. Eta bi aukera ditut, edo saiatu lo egitea, edo pagazetan mugatatu eta saiatu lo egitea. Zer da egokiago? Hombre, burukomin horren handie bada, oso handie bada, ni urgentzitea jongo nintzen oso handie bada, Claro. Baina, bueno, lehengo parazetamol hartuko non, ikusteko aberro betzezun, eta deskansauko non. Eta ikusten bazu, etzaizula hobetzen, beste zehose azte zehala notatzen, sukarra, edo azte zaizula ez dakit behi bat izten, edo beste nun baiten beste minen bat, zorabiatzen konortea galtzen, ja balora beharko zen, hori, edo urgentzira jun, edo beste zeu zer. Baina, bueno, hasieran, hori, parastamola, zen, bai. Graduan gehiagako lana egiten duen, batzuk zagagok dira eta ez zegoen, zuek. Nire kasun bai zeon gradu amaierako lana, eta nik inon zeon programa piloto bat, Gasteizen, iten zola jarraipen farmakoterapeutiko bat, diabetesa zeukien pazientei eta botika asko hartze zioen. 8 baino botika gehiago hartze zituen paziente horiek eta zeukien diabetesa diagnostikauta. Orduan, nire gradu amaierako lana zen, programa piloto horren hasierako zatie landu farmazi baten. Orduan, zeuzkeun 8 paziente, diabetesakin da medikazio askokin, hasieran iten zenun kontestun jarri, abertze beste patologia zeuzkien, medikazioa ondo hartze zuen, abertzeukien medikazioa ondo hartze zuen, beharrezkoa zen zeukien gaixotasunentzako eta kontrol bat eraman azkenen. Bai, diabetesa hobetzeko tratamendu berrik proposatzen, edo zeukien tratamendu optimizatzen, edo aholkuk ematen, eta gero, beste partea zen, medikuakin eukitzea pixkat kontaktu, komunikazioa. Transmititzeko guk proposatzen genitun aldaketak edo aholkuak. Eta ondontzan, ze azkenen, oindio, zea gehiago altzaio atea farmaziai. Farmazia gehiago alda esplotau, gehiago laguntzeko jendei. Dare zerbitzuk, arreta farmazeutikoko zerbitzuk, gaur egun ez darela guztiz esplotauta. Jarraipen farmakoterapeutikoa, paziente batentzat medikazio asko hartzen dona, asko aldio lagundu egunerokotasunan, asko aldio lagundu gaixotasuna ez txartzen, segurogo aldi sentitu, ze jende asko, botika asko hartzeitunen, askotan ez dakiz tazetako hartzeitun, askotan ez daki berri bat jartzen dionen kalte izaio egiten edo ez, orduan, jarraipen bat itea horri, garrantzitsua da, eta hori da nire gradu amaierako lana. Izan zen, jarraipen farmakoterapeutiko bat itea, paziente mota hori. Baina dena botika da, edo ez? Dana ez da botika. Azkenen daukezuz neurri higieniko dietetikok, izan daike loaren asaldura bat baukezu, rekalkatzea, mantentzeko ordu itura berdinek, berandu zafaltzeko, ezeoteko pantaila baten aurren gora jumeinolen, botikak ez dien neurrik aholkatu. Gero ere dauzkezu botika ez dien aukerak, esaterako asalduran bat baukezu azalekoa, kremak dauzkezu ez daukina botikak, edo landare bidezko erremediok ere badauzkezu, fitoterapia botika ere ez dira konsideratzen horietako asko, eta gero botika bera,
ba, bueno, kontrola hoin bar da ere bai, osea, beti ez diozu aholkauko botika berri bat, baina beraiek hartzen duen tratamendua ba, ikusin bar da egoki hartzen duen, ondo iteien, eta gero ja beste nivel bat, bai da, ba, botika ba, berri berri baten preskripzioa edo farmazitik aholkatu preskripzioa, osea, errezeta berrez duen botika, baina, bueno, hasi bar da, ez dakit errezenetik ez da egokiena, baina botika ez danetik zuk esazun modun, osea, neurri higieneko dietetikoetatik, jun igotzen fitoterapia, dermokosmetika, edo beste remedio batzutatik botikak ez dienak, eta azkenen amaitu botikan. Gradua eta gero mastera etorriko zen, ez? Ba, nire kasunez, Ez. ze farmazia karrerak badauzke ja dagoeneko 300 kreditu. Osea, zuk nahi badezu tesi batin, 300 kreditu behazuz, eta karrera asko 4 urteko die, eta orduan bai behar duen masterra. Ertzeko 5. urte horretako 300 kreditota. Baina ja farmazia graduak nola bauzken 300 kreditoiek, zuzenen altzea sartu tesian. Ez ondo. Eta nola edo zergatik erabaki zenun tesia egitea? Ba, bueno, hasieran esaizuten modu niri ikerketa mundua edo zeuze berri aurkitzea beti motibo dit, txikitatik ere bai, eta egie da niri farmazian laniteare gustatzen zaitela, zeda forma bat jendei laguntzeko, baina tesi edo ikerketa munduan sartzea ja adin gehiokin zaie da. Azten bazea kontu neukitzen beka bat eskatzeko kaduko biten dela adibidez zure karreran nota, osea ez dakit dien 2 edo 3 urte, eta hortik aurrera jazta kontu hartzen zuka ateazun nota tesia iteko aukera emateizun karrera edo masterrakin. Hortik hasita, hasta que aurrera pixkat estabilidade bat nahi bazure, edo famili bat sortu, edo etxe bat erosi, tesi mundua, zu tesi egiten zaren bitarten hori izin dain. Osea, ikerketa mundua gogorra da. Eta estabilidade ekonomikoare ez da lortzen ja demora asko pasata gero. Orduan, astea ikerketa mundun, 30 askokin, 40 askokin zaile da. Orduan, sartu behar batzan, imartzan, ja. Osea, nik karrera amaitu eta hortik urte betera, edo, orduan, azkenen da gauza bat motibo egitena beti, eta momentue iteko hobena hori da behintzat. Berandugo pega asko da ere. Baina horrek ez du esan nahi, berandugo ez da nekin norbaidek nahi badoin, osea, ni jogatzea gotatzea. Baina, bueno, errexagoa dela lehenagoa sartzen bada. Egin dezatela, nahi du eta lehenago, edo beranduago, bai. Albata, Osea, azkenen arrazoieniko ontxe egiteko hori da, baina ez du esan nahi ezin da nekin gero. Nola balogatuko zenuke oraina gote egin duzun ibilbidea? Orain arte indeten ibilbidea. Balorauko nuke nire oindala 5 edo 10 urteko Joni esango banio indeten ibilbidea batzola sinistuko, ez dakit. Nik usten dut pentsatzezula zena izula hain urrengo urteen, baina gero beti datoz ez dakit ez usteko. Osea, nire karrera amaitu nonen, eneuken argi tesian sartu edo ez, ze azkenen ez da erresa. Orduan, karrera amaitu baino urte bete leheno, orduko Joni esan ezkeo tesian sartu behar nitzela, ez dakit, sorpresa emango zion de, gero ere, tesien nahiko berezie da, gaixotasun neuropsikiatriko die, eskizofrenia, autismoa, garunak, orduan horre ere txokauko zion. Gero ere tesi bertan, zati bat internazionala izateko behintzat tesia, gomendatzen da, kanponitea, atzerrinitea, orduan, ni zeo naiz, New Yorken naiz, Kolumbiako Unibertsitatean, adibidez, eta hori ere, enon esperoko tesia zin honen de, eta are, nik usten dut laburtzeak ordu nire trajektoria, esango nuke,
enola esperoko eta pozik naula, arro nola. Ja, ze musika entzuten duzu. Ba, nik denetik entzuten dut. Baina, bueno, gehiago nik usteet, igual, euskal talde batzuko gustatzen zaizkitela. Ba, Zesatek eta Gatibu eta... Onenak. bai, Vendetta. Nik usteet horiek gehiago gustatzen zaizkitela. Eta ez dauketola kanta bat ola preferidua, baina, bueno, ni igual realeko reserkia aukeroko no. Esateko emozionatzeitena. Bai. Baina, zure denbora libre txiki eta mugestu horretak suposatzen dut zure zaletasunak edukiko dituzula. Segutatzen zaizu egitea. Ba, bueno, korrika egitea gustatzen zait. Osea, kirola egitea beti gustatu izan zait. Eta karrera baino lehen saskibaloien aritzen nintzen, baina gero ja karrerakin da, ba, enuken horren errexea behasaina bueltatzea jarraitzeko jolasten da, bueno, gero asko ikasi behar dare, eta ordutegire dauzke, entrenamentuk eta hola, eta adibidez korrika egitea da ariketa bat, ez dauketena inokin gau behar, ez dauketena ordutegi bat, ez dauketena gaur nahi baitut 5 kilometro egin da, nahi baitut 20 minutu, bai ez da, eta nahi bait ordu betere, bai, osea, nahiko malgue da. Orduan, nire hobitako bat, ba, kirola egitea da, eta horien artean korrika egitea ze nahiko errexaltzea moldau, nahizun korrika egiteko forma, irakurtzeare gustatzen zait. Eta, que, bueno, asko irakurtzen dut tesiko artikulok eta hola, eta horrek kendu iten diten bora liburu bat irakurtzeko. Klaseko gauza. Klaseko gauza, claro, klaseko gauzazarenen irakurtzen, gero liburu bat hartzea, pixkan egautaz, igual, denpotzin enfokatzen egotea, jasea pantalla bat, osea, baina, bueno, alare... Kosta egitea. Gustora egiten dare, bai. Nere neskakin, ba, planak itea, nere txakurrakin, tranquileotare, bai, osea, horren beste gauza egiten beti eskertzen da, atxalde bat butataute. Lasai. Jasea etxen, edo mendin, edo ondartzan. Baina mundu kute eta eder honetan bizirean enean, zure kezkak edukiko dituzu, zentzuk izan edezke loagentzen dizuten memoriak. Ba, nik usten dut, nik bi kezka mota gehien kezkatzen haute. Bata da, oingoz ondo dijona eta ez dauketena sorte txarrik diela ba, osasun arazok. Etxeko danak ondo dauzket, lagunek ere ondo dauzket, etxakurre ere ondo dauket, baina, bueno, beti pentsatzen da, denbora aurrea juneinen, ba, danoi modun horiek etorri iten diela, eta askotan, ba, saiatzen naiz baloratzen dauketena momentu. Porque gero etorriko die, eta laguntzen dite, ba, horren garrantzitsuk ez dien kezkei, ba, importantzia kentzen. Baina kezka horrek berak bai arduratzen dit. Eta beste kezka igual izango zen nahi gabe gauza askotan sartzen zea, tesian eta egunerokotasunen, eta konturatzen zeanen zare sartuta ba igual gurpil baten bete behar askokin, eta nik usten dut hobena izango zela gurpil hortako bete beharrak eta kezkak ba, gutxitzen jute. Eta, bueno, ba, saiauko nintzen, ba, bizi filosofia modun erraztera dana. Eta ez komplikazio berritan sartzea. Bueno, baina, mila esker. Mila esker zuri, Eugenia. Eta momentu hau uparitzea gaitzen benetan. Zuri eskertza izut, mila esker. Bilatuko diego, agur bat, gube ikuslei.
Bai, Venga, Ados. agur. ondo segi, aio.